Con Mikel Oyarzabal. Mikel, palo duro el sufrido hoy con una victoria que teníamos tan cerca, con ocasiones para meter el segundo y al final ha llegado ese empate, se escapan los 3 puntos. ¿Cómo lo has visto? Sí, una situación difícil. Al final, cuando lo ves tan cerca y cuando lo tienes está casi en la mano, pues que te empaten de esa manera es duro y bueno, punto para sumar, pero se nos han escapado dos. Ha sido un 2025 difícil para el equipo, con muchos altibajos, y ahora en este 2026 no queda otra que trabajar para sacar adelante esta situación. Sí, vamos a seguir trabajando igual que lo hemos hecho hasta ahora, siendo conscientes de que las cosas no nos han salido bien, de que no hemos hecho todo lo bien que debíamos las cosas y siendo conscientes de ello intentar mejorar. Aritz Elustondorekin, Aritz, kolpe gogorra azken minutuan jasandakoa, ez da, azkenean garaipena oso gertu ikusten genuen eta ihes egin du. Nola baloratzen duzu neurketa? Bai, bueno, pena handia, ez. Azkenen, uste dut 82. minutun lortu duela empatea eta ia azkeneko jokaldi hortan baita ere, aukera izan dute irabazteko, ez. Garbi dagoena da partidu arbitro pitau arte ez diela bukatzen, beste batzuetan guk eduki dugu suerte hori, igual azkeneko minututan irabazteko gola lortzeko, baino gaur azkenen hutseta batekokin ez gabi bigarrengo golan bila jun, ez dugu asmatu eta azkenen empatea. Urte gorabeheratsua izan da, baina 2026ari begira taldeak lan egin behar du egoera honi, dinamika aldatzeko eta egoera honi aurre egiteko. Bai, argi eta garbi. Urte bukaera eta urte hasiera, ez? Urte guztie, ez da hai izaten bate ona, ez da guk nahi genuen hasiera ez bukaera urte hontan, baina orain deskansatzeko aukera izango dugu eta pilak rekargau eta etortzeko, eta espero dut 2026a askoz hobea izatea eta situazio honi buelta ematea, ez? Azkenen ez dugu nahi holako situazioan egon eta saiatuko gara, ez, aurrera ateratzen dana.